Haren zuzendaritzak handik bi astera eraso ekintza armatuak etetea erabaki zuen eta irailean komunikatu jendaurrean, baina nazioarteko bitartekariek eta Espainiako gobernuak ez zuten askitzat jo neurria. 2011ko urtarriaren 8koa da, hurrengo funtsezko data, eta sueten iraunkor, orokor eta egiaztagarria eman zuen. Hori izan zelarik 2011ko guztiaren abia puntua. Arratsaldeon guztioi, atzo gertatutako zerbait dirudi, baina 10 urte dira, Euskal Herria hortzimuga berri batean topatu zela. Urte aurrenean guztizko erreakzioak ikusi ditugu, alderdi politikoetatik hasita gehienak, urriaren 18ko sortu eta Euskal Herria Bilduren adierazpenekin loturikoak. Halere gaurko data bestelakoa da, eta hainbat dira egun honetan ere hitza hartuko duten giza ordezkariak. Goizean esaterako Nafarroan Maria Txibite gobernuko lehendakariak positibotzat jo du ezker abertzaleak biktimei eragindako mina aitortu izana. Iruñeko baluarte jauregian etaren biktimen omenezko eskultura bat dago, eta efemeride gogoangarriaren aurrean Nafarroako gobernuak ekitaldia egin du. Parlamentu talde guztiak izan dira omenaldian, Navarra suma ezik, gobernuko bozeramaileak eman ditu gero, ekitaldiaren zehaztasunak entzun dezagun. De cariño, de ánimo y de apoyo al conjunto de las víctimas del terrorismo, tanto a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, tanto a todos los colectivos políticos, sociales, periodísticos, etcétera, que dieron la cara durante todos los años de actividad terrorista de ETA. Txibite ez da izan ordea goiz honetan adierazpenak eman gura izan dituen gobernuburu bakarra, poza eta itxaropena. Horiek sentitu zituen Eusko Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkulluketak jarduera armatuaren amaiera iragarri zuenean. Hala adierazi du Jaurlaritzak antolatutako gazteak bizikidetza eta etorkizuna topaketan 40 gazte ingururen aurrean. Hiru sentsazio bizi izan genituen. Behin adierazpena entzun ondoren, batetik lasaitasuna, bestetik poza eta bestetik itxaropena. Lasaitasuna, azken batean, gertutik ezagutu izan nuelako ordura arte izandako sufrimentua. Bai biktima askok izandako sufrimentua, nola ez hildakoak. Geroxeago helduko diogu berriz etaren jardun armatuaren amaierari, izan ere egunak baditu bestelako lerroburu batzuk. Aita Mariontziak 105 migratzaile erreskatatu ditu Mediterraneoan Maltako uretan. Hori egitu behar zaizkie larunbataz geroztik, Balearretara iritsitako 352 migratzaile zeramatzaten 29 ontziak orotara urte hasieratik. 152 pertsona hil dira Afrika iparraldetik Espainiara eta herrialde katalanetara iristeko ahaleginetan. Hala nazioartera soba da egun honek dakarren bestelako efemeride bat. 10 urte bete dira gaur, Muammar Gaddafi Libiako burua zena hil zutenetik. Orain dela 10 urte zen giro Libian beste arabiar herrialdeetan bezala matxinada bat zen martxan, eta hangoak Gaddafi botere gabetzea zuen helburu, are ura suntsitzean. Nazio Batuen erakundearen ebazpen batek ahalbidetuta, berez zibilak babesteko asmoa zuen operazio militar bat ari zen egiten NATO Afrika iparraldeko herrialde hartan. Eta Libiako trantsiziorako kontseilu nazionaleko miliziek testuinguru nahasi hori baliatu zuten, 1969az geroztik Libiako agintari bakarra izandakoa hiltzeko, haren jaioterrian zirten. Duela 10 urte gertatu zen gaurko egunez, mendeko itxurare izan zuen hilketak. Koronel Al Guztidunaren gorpua 5 egunez jendearen aurrean erakutsi baitzuten. Nola nahi ere kostata heldu dira oraingo abagunera. Gaddafiren hilketaren ondoren herrialdearen kontrola bere ganatzeko izandako borroketan alde batek ezin izan zuen besta garaitu, eta horren bestez bi gobernu izan dira 2014az geroztik. Ordea presidentea aukeratzeko hauteskundeak egitekoak dira abenduaren 24ean. Eta gurera bueltan rap kantari eta influencerrek
Indarkeria matxistaren kontrako topaketa egingo dute Gasteizen Kainakai, Anekdotas eta Dupla taldean. Artista arabarrak, zein Paula Fernandez influenzerrak, esperientziak, hausnarketak eta ikuspuntuak partekatuko dituzte gazte gasteiztarrekin batera libre non nahi topaketetan. Azaroaren 19an egingo da topaketa Goiuri Jauregian. Sarrera doakoa da, baina aldez aurretik gonbidapena eskatu behar da. Eskaera egiteko epea ekitaldia baino 20 egun lehenago irekiko da. Udalaren indarkeria matxista ekiditzeko eta horren inguruan sentsibilizatzeko programaren barruan, azarorako aurreikusitako jardueretako bat da aipatutakoa. Eta kiroletan Lointek Gernika Bizkaiak Eurocup txapelketako multzoen faseko bigarren jardunaldiko partida jokatuko du La Roche Bende taldearen aurka. Asteazken honetan da partida arratsaldeko 8etan Gernika Lumoko Maloste kiroltegian. Bizkaiko taldeak garaipena lortu zuen Virtus Boloniaren aurka lehen jardunaldian eta multzoko lidergoa indartu nahi du La Roche Bendek ere. Irabazi egin zuen Flames Karolo basketen kontra. Talde frantziarren arteko lehian. Beraz, lehen jardunaldian garaipena lortu zuten taldeen arteko partida, izango da ikusgai asteazken honetan. Iritsi da hala eguneko argazkiari heltzeko unea eta erakundeak gaur 10 urte jakinazi zuen jarduera armatua behin betiko bukatu zuela. Bada hementxe utziko zaituztegu jarraian gertakariaren aurrekariekin Udan Arrioren eskutik sakonean. Urriaren 20an markatua gaurko eguna, eta jarduera armatua behin betiko amaitza erabaki zuela jakinarazi zuen duela 10 urte, aieteko konferentzia egin eta 3 egunera. Etak bere jarduera armatua behin betiko amaitza erabaki du. Iraganera begiratuz 2010ko martxoaren 29an Bruselako adierazpena aurkeztu zen. Gatazken konponbidean izen handiko 20 pertsonak eta elkartek sinatuta iragarri zuen Brian Kurrinek Bruselan, eta ari zueten iraunkorra eta egiaztagarria eta Espainiako gobernuari erantzun egokia eskatzeko. Handik urte erdire iraiaren 5ean etaren agiria iritsi zen. Erakunde armatuak otsailean eraso ekintza armaturik ez burutzeko erabakia hartu zuela iragarri zuen. Eta 20 egunera Euskal Herriko 28 eragile politiko eta sozialek Gernikako akordioa sinatu zuten konponbide prozesu baten alde, indarkeriari gabeko agertokia eta elkarrizketa politikoa oinarri. Gauzak horrela urriaren batean nazioarteko harreman taldea sortu zen. Bruselako adierazpenak horrelako talde bat osatzea erabaki zuela iragarri zuen Brian Kurrinek. Horren osaera hurrengo otsailean 2011 urtean ezagutu zen. Bakerako bidean nazioarteko komunitateak egiaztatu ahalko zuen sueten iraunkor eta orokorra jasotzen zuen adierazpena eman zuen ezagutzera etak. Urtarrilaren 8ko data zuen agiriak. Hainbat aldaketa eta erabakiren artean sorturen estatutuak iritsi ziren. Indar politiko berria legeztatzeko estatutuen aurkezpena egin zuten Rufi Etxeberriak eta Inigo Iruñek, Euskalduna Jauregian egindako ekitaldian. Hain justu estatutuetan indarkeriaren erabilera arbuiatzen zen espresoki. Jarraian hauteskundeak iriste zirela EH Bilduk bere burua aurkeztu zuen apirilaren 3an eta koalizioak oso emaitza onak lortu zituen udal eta foru hauteskundeetan. Hasiera batean legez kanpo utzi bazuten ere, azkenean Espainiako Konstituzio Auzitegiak hautagaitzak baimendu zituen. 2011ko irailaren 28an nazioarteko egiaztatze batzordea sortu zen etaren suetena egiaztatzeko eta eragileekin hainbat bilera izan ostean bere burua aurkeztu eta bere osaeraren berri eman zuen publikoki. Donostiako Aiete Jauregia ere mugarri edo gertaera historikoen testigu izan da. 2011ko urriaren 17an Aieteko bake konferentziak ordezkari politiko eta eragile sozioekonomiko anitz elkartu zituen. Bertan konponbiderako osagaiak aurkeztu zituzten nazioartetik etorritako ospe handiko pertsonek. Handik 3 egunera Aieteko konferentziari erantzunez eta adierazpena egin zuen borroka armatuaren amaiera iragarriz. Bide berria ireki zuten garai politiko berria zabaltzeko nazioarteko laguntza han bertan izanik. Hain zuzen duela 10 urte eta jarduera eteteko egin zuen iragarpenak jende askorengan izan du eta izan zuen eraginan eta orainera itzulita Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak adierazpen instituzionala plazaratu dute Udan Arbeok egin du jarraipena. Eta gaur 10 urte jakinarazi zuen jarduera armatua behin betiko bukatu zuela, ezker abertzalearen estrategia aldaketaren ondorioa izan zen. Suetenaren 10. urteurrena dela medio, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak adierazpen instituzionala plazaratu dute.
Jaurlaritzari dagokionean 3 gogoeta plazaratu ditu, iraganari, azken 10 urteetako bilakerari eta etorkizunari begirakoak. Bingen Zupiria bozeramailearen esanetan testua ikuspegi itxaropentsu eta konprometitu baten erakusle da. Etaren jarduera terrorista guztiz zentzugabea izan zen, eta modurik irmoenean gaitzesten eta salatzen dugu behin berriro. Iñigo Urkullu lehendakariak nabarmendu du etika, memoria eta balioak ezinbestekoak direla etorkizuna eraikitzeko. Behin adierazpena entzun ondoren, batetik lasaitasuna, bestetik poza eta bestetik itxaropena. Lasaitasuna, azken batean, gertutik ezagutu izan nuelako ordura arte izandako sufrimentua. Bai biktima askok izandako sufrimentua, nola ez hildakoak. Bestalde Nafarroko gobernuak bere aldetik ekitaldi bat antolatu du eta 7 puntuko adierazpena irakurri. Parlamentu talde guztiak izan dira omenaldian Navarra suma ezik. Etaren indarkeria terrorista bidegabea eta ez legitimoa izateaz gain demokraziaren eta bizikidetzaren aurkako mehatxua izan zela adierazi dute. Halaber, gobernuaren ikuspegitik positiboa izan da hamarkada honetan ezker abertzaleak eman duen urratsa, baita asteon biktimei eragindako sufrimendua eta mina aitortu izana ere. Adierazpenak beharrezkotza jotzen du indarkeria erabili zutenek edoari babes soziala eta politiko eman ziotenek gogoeta etiko oso bat egitea. Mensaje también de cariño, de ánimo y de apoyo al conjunto de las víctimas del terrorismo, tanto a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, tanto a todos los colectivos políticos, sociales, periodísticos, etcétera, que dieron la cara durante todos los años de actividad terrorista de ETA. Gaurko egunean bestalde sortuk gure herriaren etorkizuneko erronkei buruzko adierazpena irakurriko du arratsaldean Jorge Oteizaren eskulturaren aurrean. Eta urriaren 20aren testuinguruan larunbateko manifestazioan parte hartzeko deia luzatu du Sarek. Gauzak horrela eta erreakzioekin jarraituz, gurean gaur magazinean Amalur Alvarez, gure eskuko bozeramailea izan dugu gonbidatu gisa izan ere, urte hurren borobil honetan aietek 10 urte irakaspenak eta erronkak jardunaldiak ospatu dira asteburuan. Eta bertan izan da Alvarez, gatazkaren eraldaketa demokratikoa solasaldian, Juan Jose Ibarretxe Kintorra eta Jordi Kuixantegin batera. Hala, eraldaketa demokratikorako gakoez aritu da gurean. Gure herriaren elkarbizitza demokratikoa eta gertatutakoaren memoria demokratikoa eraikitzeko urrats guztiak direla ongietorriak eta beharrezkoak, txikiak edo handiak izan, norabide hortan dijoazten urratsak positiboak direla, ez, iraganetikan irakaspenak atera eta aurrera begira konpromisoak hartu, indarkeria eta violentzia mota guztiak baztertuz eta errefuxiatuz, norabide hortan dijoazten ekarpen guztiak eta urrats guztiak herri honentzako beharrezkoak dira eta nik uste positiboa direla. Bestaldetik lehen aldiz Martin Villa epaitzeko aukera dagoela ikusi dute abokatuek. Espainiako barne ministro ohiaren aurkako kereila bultzatu duen talde juridikoak uste du. Urrats handia dela Maria Servini epaiaren autoa, hala oztopoak jartzari uzteko eskatu diote Madrili. Frankismoko krimenen aurkako auzia bideratzen duen Maria Servini Argentinako epaileak Rodolfo Martín Villa Espainiako gobernuko ministro ohia auzipetu du gizarteriaren aurkako krimenengatik. Asterenean zabaldu zen albistea eta bart Argentinako kerailari laguntzeko plataformak, abokatuek eta biktimek prentzaurrekoa egin dute ezunbidez. Hala autoaren xehetasun batzuk eman dituzte Argentinako talde juridikoak eta Jacinto Larak. 2010ean frankismoko giza eskubideen urraketak ikertzeko auzi jartzea abiatu zen. 11 kereila zein salaketa bildu ditu, gaur egun 1000 inguru ditu. Auzi luze horren ataletako bat diktadorea hil ondorengo urteetako hilketei dagokien. Autoan Servinik frogatutzat eman du egitura frankistaren kontrolpean egin zela trantsizioa eta Espainiako estatuak biztanleria zibilaren aurkako plan kriminal bat antolatu zuela. Hala, Martxoak 3 elkarteak hitza hartu zuen atzoko agerraldian eta aurrekaririk gabeko egitate judizial bat dela nabarmendu du. Eso no
no da pie a que no se añadan más casos en todo el Estado español. La sangre que lleva acumulada en sus espaldas Martín Villa es mucha y se ha producido en todos los lugares del Estado español. Horrez gain, Komuna elkarteak eta 78ko Sanferminak gogoan elkarteak ere parte hartu zuten. Horrela, 78ko Sanferminak gogoan elkarteak erreparazio eta justiziaz hitz egin zuen. También se afirma que tanto el asesinato de Germán como los de los sucesos de Vitoria hay que interpretarlos como una política de represión sobre la sociedad civil. Kereila bultzatu duen abokatu taldeak uste du Zerbinik zuhurtziaz jokatu nahi izan duela, defentsari auzia baliogabetzeko aukera oro eragotzi nahirik. Dena den, epaileak irekirik utzi du auzi horretan beste kasu batzuk gehitzeko aukera. Bada Madrila aipatuta bertaragoa zuzenean izan ere neurri sozialak luzatzea adostu dute Euskal Herria Bilduk, PSOEk eta Unidas Podemosek argindarraren, gas naturalaren eta uraren mozketak debekatzea, etxegabetzeak etetean eta egoera zaurgarrietan alokairuaren ordainketa atzeratzea bildu dute akordioan. Euskal Herria Bilduk atzo ilunabarrean jakinazi zuenez, koalizio subiranistak akordioa lortu du Espainiako Kongresuko PSOE eta Unidas Podemosekin, pandemia garaian etxebizitzari eta oinarrizko hornikuntzei buruz harturiko neurriak beharrezkoa den bitartean mantentzeko. Euskal Herria Bilduk aurkezturiko legez besteko proposamenak Kongresuko gehiengoaren sostengua lortu zuen atzo, eta gaur osoko bilkuran onartu dute adostutako erdibideko zuzenketekin. Horrez gain, Espainiako ministroen kontseiluak atzo onartu zuen arau baten bidez, bakarrik iritsitako migratzaile adingabentzat edo orain arte tutoretzapean egon diren 18 urtetik gorakoentzat errazagoa izango da bizileku baimena lortzea edo lan egitea. Atzerritarren araudiaren erreforma horrek bi aldaketa ekarriko ditu nagusiki. Batetik, orain arte, 9 hilabetekoa izan da adingabeek dokumentazioa lortu arte itxaron beharreko epea, eta erreformak 3 hilabetera murriztuko du. Hori bai, gazteok aberriratzen badituzte, dokumentazioak ematen duen baimena bertan behera garatuko da. Bestetik, lan egiteko baimena izango dute 16 urtetik aurrera lan merkatuan txertatu eta bizitza independente bat izateko aukera izan dezaten. Madrildik Europara Self-Determination Caucus elkarrizketarako demokraziarako eta nazioek beren etorkizuna askatasunez erabakitzeko duten eskubiderako plataformako zenbait kidek argitasun demokratikorako Europako mekanismoa sortzea eskatu dute. Estaturik gabeko nazioen etorkizuna erabaki ahal izateko lege esparrua alegia. Entzun dezagun jarraian Fernando Barrena, Euskal Herria Bilduren eurodiputatua. Autodeterminazioaren aldeko kaukusaren sorrera, Euskal Herria Bilduren helburu nagusietako bat zen legealdi honetarako, eta beraz bere martxan jartzea oso berri ona da. Talde hau, Europako etorkizunari buruzko konferentziaren ideia horretik hasi zen antolatzen, eta beraz ez da horretarako propio edo bakarrik jaio. Gure helburua Europako estaturik gabeko nazioak elkarlanean jartzea da, eta kasu honetan erabakitzeko eskubidearen gauzapena bermatuko lukeen tresna legal Europar baten bila. Edozein kasutan, argi dago Europako etorkizunari buruzko konferentzia gune egoki esan daitekela planteamendu hori eremu sozial eta politikora eramateko, eta hori da konferentzia eta Kaukus honetako kide diren Carles Puigdemont eta Jordi Solerekin batera eginen duguna. Eta Europako kontuez mugikortasuna datuak eta terapia aurreratuak ardatz horietan oinarritutako 3 proiektu zabal aurkeztuko ditu Eusko Jaurlaritzak Madrilen, Europako funtsetatik 658 milioi euro erakartzeko asmoz, eta Espainiako ekonomia ministro eta presidente orde Nadia Calviñoren eskariari erantzunez. 3 proiektu estrategikoetarako 1.854 milioi euroko inbertsioak aurre ikusten ditu Jaurlaritzak.
inbertsioa aurre ikusten dena 1.854 milioi izango dira, eta gutxi gora bera Euskadi Nexten agertzen ziren milioi horietatikan 10% edo izan daiteke, eta honek ez du esan nahi Next zerrenda horretan agertzen ziren beste proiektuak ez direla garatuko, baizik eta beste deialdietara jun daitezkela eta hori bultzatuko dugu. Bada ekonomia arloko gaiei helduta pentsiodunengan jarri behar dugu orain arreta Anamezo Euskal Herriko pentsionen mugimenduko kidea izan dugu gurean gaur, gonbidatu nagusi gisa, eta pentsioen etorkizuna izan du hizpidea. Mariette datorrena ez da, hortik ez datoz notizionik ez dago. Ez dago, edo. Badago zerbait, baina oso gutxi. Horde, noin dator lehenengo blokea, reformaren lehenengo blokea etorriko da, horre azaroaren 15 izango da oso data esanguratzua, horrek eusabatzu behar bada erabakiko dira. Eta hortik lehenengo bloke horretan ez da kontuan hartzean gure alde harrikapenik, zan nahi dut. Ez 1.080 euroko pensio minimorik, ez soldata minimorik, 1.200 soldata minimorik, ez alarguntasun pensioa 100 igotzerik, 160 eta gaur egun. Ez da gero, lanean dagoen jentearen kasuen prekaritatearen kontuetan eta ez da ikusten zerlango konponketarik edo zerlango plantamentu zehatzik horreri aurreiteko. Eta, ez dugu izan besterik jarrizia baino plazatan. Bestaldetik argindarraren prezioa merkatzeko dekretua dela eta beste urrats bat eman dute konpainia elektriko handiek Pedro Sánchezen gobernuarekin duten ezbaian. Izan ere bart, Iberdrola, Endesa eta Akziona ez ziren azaldu trantsizio ekologikorako ministerioak antolatzen duen energia berriztagarrien enkantera. Naturgik aldiz joatea erabaki zuen eta 221 megawateko adjudikazioa lortu zuen. Horrez gain, atzo arratsaldean Iberdrolak iragarri zuen 7.000 milioi inbertituko dituela, Erresuma Batuan parke eoliko bat eraikitzeko baiara daurreta. Iberdrola, Endesa eta Akziona ez dira azaldu trantsizio ekologikorako ministerioak bart antolatu duen energia berriztagarrien enkantera. Izan ere, argindarraren prezioaren gorakada arintzeko dekretuaren eraginez, konpainia elektrikoak norgehiagokan daude Espainiako gobernuarekin. Hala, energia berriztagarri lizentzia berriak emateko enkantean ez dira egon konpainia elektriko handiak. Naturgai aldiz enkantean izan da eta 221 megabateko adjudikazioa lortu du. Horrez gain, Capital Energik lizitatutako potentziaren 150 baino gehiago lortu du eta Forestaliak 125. Absentziak gora bera, Teresa Ribera, trantsizio ekologikorako ministroak, enkantearen emaitza oso interesgarritzat jo du. Halaber, Riberak ziurtatu duenez, konpainia handien presentzia txikia izan arren, aktore berrien interesa oso bizirik mantendu da. Izan ere, Endesak beste lehentasun batzuk dituela jakitera eman du, eta are gehiago Espainiako gobernuak onartutako dekretuaren ondoren, antzeko argudioak ere erabili ditu Akziona Energiak. Bien bitartean, Bizkaiko konpainiaren esanetan ez da enkantera joan, elektrikoen gainzariak itzularastera derrigortzen dituen dekretuak araudiaren ziurgabetasuna dakarkiolako. Inbertsioen nondik norakoak ere berraztertzen ari dela azaldu du Iberdrolak. Eta bart, Iberdrolak iragarri du 7 milioi euro inbertituko dituela Erresuma Batuan parke eoliko bat eraikitzeko. Gainera, Ignacio Sánchez Galán, konpainiako buruak adierazi du bat egiten duela Erresuma Batuko gobernuak energia berriztagarriak bultzatzeko erakutsi duen anbizioarekin. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritza eta Confebask patronala zain daude industriaren kontratuetan noiz egingo den itun bat prezio egonkorrak bermatzeko. Eta kulturarloan Txani Rodriguezek, Javier de Isusik, Alex Gurrutxagak eta Mikel Reparazek ere irabazi dute Euskadi literatura saria, horien iragarpenean izan da Iker Aginaga kazetaria. Txani Rodríguez, Javier de Isusi, Alex Gurrutxaga eta Mikel Reparaz batu zaizkio aurtengo Euskadi literatura sarien irabazle zerrendari. Gaurkoan,
Gaztelaniazko literaturaren saria Rodriguezentzat, lan literarioen ilustrazioarena Deixusirentzat eta euskarazko zein gaztelerazko saiakeraren sariak Gurrutxaka eta Reparazentzat urren ez urren iragarri ditu Bingen Zupiria sailburuak. Donostian esan nuen bezala, norbaitek galdetu lezakete zergatik egiten ditugun bi ekitaldi. Bueno, sari hauen helburuetako bat idazleak eta idazlanak goratzea da, eta uste dugu bi ekitalditan eginda, ahalegin horrek emaitza hobea duela. Bilboko Azkuna Zentroan egindako ekitaldian osatu dute 7 sarituen zerrenda aipatutako 4 horiekin. Los Últimos Románticos eleberriagatik saritu du epaimaiak Txani Rodríguez gaztelerazko lan literarioen atalean. Eta Transparentes, Historias del Exilio Colombiano komikiagatik Alex Deixusi egilea ilustrazioaren alorrean. Saiakeraren atalean, euskaraz Alex Gurrutxakak ondutako Xabier Lete Aberriaren poeta kantaria ikerketa nabarmendu du epaimaiak. Hain zuzen, poetaren eta bere obraren inguruan lanak egiten duen ekarpenak goraipatu dute saria esleitzerakoan. Eta egileak azaldu du, ikerketa bera gogorra bezain pozgarria izan dela. Ikertzen duen edonork badaki, sufrimendua ere badagoela, nekea dago, eta barrez. Baina poza ere badago, pozgarria da alako ikerketa bat egitea bere hutsune guztiekin eta gabezia guztiekin, noski. Gaztelerazkoan Mikel Reparaz kazetariaren Las Grietas de Amerika lana saritu dute, eta kazetaritzaren aldarrikapena egiteko baliatu dut artea egileak. Poza izan da batez ere, kazetaritzak kronika bat saritu duelako epaimaiak, gerora liburuetan eta beste formatu batzuetan ere, gorpuzten den horrek, kazetaritza horrek duen garrantzia aldarrikatu behar delako, ez? 7 sarituak iragarrita, horiek banatzea baino ez zaio falta Euskadi literatura sarien aurtengo deialdiari. Gasteizko Artium Museoan egingo da hori azaroaren 18an, saritu guztiak bilduko dituen ekitaldian. Eta bukaera aldera helduta hemen gaurko proposamen musikala ohikoa baino ezberdinago dator, izan ere Bilboko Guggenheim Museoko garbitzaileek 130 egun daramatzate greban eta protesten karietara Guggen Trap izeneko bideo argitaratu dute, euren borroka ezagutarazteko, beraz gustatuko zaizuelakoan, besterik ez guraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean aurrutzi dituenak guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte. No vais a poder con todas nosotras. Pensabais que no nos uniríamos unas con otras. Dime qué cobras y cómo te forras. Brecha salarial y para nosotros las obras. El ayunta me llama y me dice que estoy loca. Guggenheim explota y no nos cerrarán la boca. Udaleko atean puntu moreak, jakin nahi dugu orain non dauden denak. Antolakuntza da orain gure desio, borrokan bat egingo dugu guztiok. Nos quieren débiles y explotadas, esclavas que callaran y solo limpiaran. Pero de vuestra mierda ya estamos cansadas. Zarratzak hartuz, irten ginen plazara. Los superroles importa y en Bilbao ya lo saben. Gure gatzak zuen kiratxa garbituko du laster. Ez duzue lotxarik pupirentzat diru eskatzen. Bide bakarra da greba. Inspección de Trabajo se esconde, bloquean denuncias, no toman parte. Rementería y aburto igual, siervos de la empresa fieles al... Bai, irratia. Naiz irratia. Irratiak iraganetik baino etorkizunetik baitu gehiago, herri honek bezala. Horregatik gu, etorkizuneko irrati bat prestatzen hasi ginen. Entzun dugu gure podcastekin erritmo onean txukuntzen duzuela etxea. Badakigu autoan entzuten gaituzuela, oinez autobusean edota tabernan. Informazioa guretzat ezinbestekoa da, eta badakigu zuei ere etxetik informatuak irtetea gustatzen zaizuela. Gehiago flipatzen duzuela gure adituen playlistekin, aplikazioen algoritmoekin baino. Anitzak zarete eta hemen denontzako dago tokia. Horregatik guztiagatik, naiz irratia,